Ba, handi aparte. Ikitzagaz, itzizan burrine labreun. Eta ak izne eskoria esitezan, ak iziten duena. Eta hori joatezan, zarratu da barrio bat, onja ez dago. Bai, haran fino eskobreria. Eta han jenteak, Zagamilikoak eta Biditakoak eta Etxebarrikoak eta dana joate ziren, atxurtxu betegaz eskalabilia, barriro pasetako txapatik. Jente asko hori saldu ite horien. Eta jenteak karraka atotazanean guardea, karraka eskapu. Eta eskapatu horien, jente barriro karraka, atxurtxu garbitutu, eta venga. Eta hori izan saldu. Eta gero hori dan hori, lotzea zanaan, ekuarterien bidea eta arletako. Zezan egon asfaltarik ikomo duen.